Tokioko Joko Olimpikoetako maskotak Miraito badu izena, japonierazko etorkizuna eta betikotasuna hitzen kombinazio bat da. Paralimpiar jokoetako maskotak berriz, Someiti da. Somei osino, gerezi ondo lori mota bat hitzaren eta ingelesezko show mighty oso boteretzua esamoldearen arteko nahasketatik sortutako izena da. Reotan igutzi artista japoniarrak sortuak dira. Japoniako 16.700 eskoletako aurrek parte hartu zuten aukerak eta prozesuan. Toyota enpresarekin elkarlanean bi maskoten robotak sortu dituzte. Kirolariei eta ikuslei ongi etorria egingo diete goitzetan. Robotek kamera bat dute kopetan, eta horri esker, hurbileko pertsonen aurrean erreakzionatzeko gaitasuna dute. 1976ko Munitzeko Olimpiar Jokoetatik maskota ofizial bat izan dute beti jokoek. Umeak eta nerabeak erakartzeko asmoa zuten hasierako animalia itzurako maskotek. Gaur egun diru iturri oso garrantzitsua dira, haien irudia duten produktuak salduz lortzen dena.